Gaur hasiko da Aiarako bira, 2025, eta bueno, da 35. Edizioa, eta bueno, gaur lehenengo etapa Laudion izango da. Ibilbidea erreza, lehenengo etapa izanez, erreza da. Bakarrik hori azken aldapa, nahiko gogorra izango da, baina bueno, beste ibilbidea oso erreza. Da 200 txirrindulari inguru etorri dira hemen Laudion, eta bueno, lehenengoz da nazioarteko edizio bat, da hori Turkiako selekzioa etorri da gurekin, eta bueno, ikusiko dugu ea ze maila daukaten. Eta bueno, besterik ez, ikusiko dugu eguraldia txarra gaur hasteko, baina bueno, hurrengo 3 astebetetan beteko ditu 6 etapak, eta bueno, ikusiko dugu. Sortu zen Aiarako bira, orain dela 35 urte sortu zen Laudion hemen, Laudioar txirrindularia elkarteak antolatu zuen lehenengo edizioa, eta gero, denon Aiaraldeako talde guztiekin antolatzen dugu edizio guztiak, orduan oso pozik eta jarraitzeko asmoz beti.